Oarsoarrak sariak urtero Euskararen egunaren bueltan Oarsoaldeko Euskara Batzordeak eskualdeko 4 udalen parte hartzerekin banatzen dituen sariak dira. 2 sari mota banatu ohi dira, Oarsoarrak sari nagusia eta ibilbidearen aitortza saria. 2010 urteaz gero, jendarteko alor guztietan Euskararen normalizazioan urrats esanguratsuak egin dituzten banako, elkarte, lantoki, erakunde naiz taldeak saritu dira. Ez da lehenengo urtea, urtetik urtera banatzen ari den sari bat da, eta nik uste zalantzari hobe honek Euskarari lagundu egiten diola, Euskarari eta Euskal normalizazioaren alorrean lanean dabiltzan eragile eta persona guzti azkenean aitortza da, aitortza publiko bat Euskarak ere eta Euskararen lanean dabiltzanok behar dut. Oarsoarrak ekimena, iruditzen zaigu ekimen oso garrantzitsua, egokia. Hain zuzen ere, planteatzen duelako Euskararen normalizazioa personen arteko harremanen esparruan, ezta? Personai batzuen bizipenetan jartzen du, hau da, realitate fikziozko bat, baina realitatearekin antza handia duen parametroetan jartzen du, ezta? Honekin beraz, aitortza publiko bat egin nahi zaie, urte osoan zehar Euskararen normalizazioaren alde diharduten norbanako zein eragilei. Zehazki, ekimenak indargunea pertsonengan jarri nahi du. Hain zuzen, Euskararen normalizazioa pertsonen arteko harremanen esparruan kokatzea baitu helburu. Beraz, honekin, egunerokoan eta esparru ezberdinetan, Euskararen alde dabiltzanak ere gogoratu, saritu eta protagonista egin nahi ditu Oarsoaldeko Euskara Batzordeak.